zorionak bigarren postu azkenean Gipuzkoako itzuli honetan. Pena, agian urrutiegi sentitu dugula sailkapen nagusiaren lehia, maiotoria, baina itzuli oso ona egin duzu. Nola baloratzen duzu azkeneko etapa? Bueno, azkenean etapa mota zen, baina oso gorra. Da hoi, hasieratik selekzionatu da oso azkar. Eta hoi, Lierni eta geho Hector Ibai Lizarritani jungea. Eta Ibai tani relebuka egon geha, eta azkenin barbari goten Hectorrek jodu, eta ba, metara iritsia. Zaten da, Hector da junior maianekoan artean, ba, Espainiako gobenetanikoa dela. Zuek ezan eta inurrun dibili, pasaren astean ere Euskadiko selekzio, Nafarro Klasikoan, Frantzako selekzioko txerrenuaren pare egon zan. Beraz, Euskaldunak maia hona erakusten ari zarete, Espainiako txapelketen atarian. Bai, bueno, ikustea Hectorrek maia oso ondia dakala, baina bueno, ez gaude hain urruti, eta nik uste ba, Espainiako txapelketa oso ingo ditugula. Zorionak. Zergasko.